Obra honen zergatia eta bada, orain dela 25 urte, 1988an, lehenengo aldiz antolatu genuen Orexa eta Uitziarren artean, Orixeren mendeurrena zela eta Jaiozenaren mendeurrena zela eta urte oso bateko ekitaldi, hainbat ekitaldi. Orexa, edo Orixe izengo iti hartu zuen, Orexakoa izaki. Orexan jaioa, irukia zen, eta ona ekarri zuten azitzera. Bere amak noski esnerik etzuen batentzako besterik. Hemen atzean daukadan etxea, Errekalde izena du etxe honek. Eta ona ekarri zuten Orixe Orexatik, eta hemen bizi izan zen 17 urte arte. Hemen atzean, Matipenea izena du etxe honek, eta hemen ganbaran egon zen izkutatua ihes egin zuenean Orexatik. Lehen esan duan bezala, lehenengo preso eukizuten gerra hasita berehala Iruña ondoko San Cristobal gotorlekuan, famatua zoritxarrez. Eta ondoren norbaiten bidez aske utzi zuten eta berriro itzuli zen Orexara, baina nonbait atzetik zebiltzala eta frankistek ihes egin zuen. Lehenengo izkutaturik egon zen Orexako borda batean, hainbat astez. Gero ona etorri zen, Uitzira, hemen atzeko etxeenen Matipeneko ganbaran egon zen izkutaturik, eta hilabete batera edo ez dakit ni zehazki denbora, naiz gogoratzen goen, eraman zuten mugalari batzuk iparraldera edo Frantziara, eta geroan ja bestelako bizipenak izan zituen. Gurseko konzentrazio eremuan ere egon zela, bigarren gerra, mundu gerra naziek Frantzia konkistatu zutenean. Bildu dezagun unai asaben lorea, ta gaurdanik goritu gure sukaldea. Ni nor naizen asmatu euskal pizkundea. Jokinen alde batetik eta niren aldetik bestetik, eta batez ere, zergatik ez dugu egiten aurrekoan egin zen bezalako antzerkia, baino bestelako modernoagoa edo... Horixe bizi izan zen garaia, nolabait nahi gendun erakutsi antzerki hontan, ez? Antzerki esaten dut zerbait izateatik, dau antzerkia, dau kantua, bertsoa, dantza, denetik ez da. Eta gidoitxo prestatu genduen pixkat pentsatuta, ja zuzenean, bi herrien artean genituen baliebideak zeintzuk ziren ikusita gero. Azken finean, Orixeren euskaldunagan agertzen den folklorea eta Uitziko festak eta Uitziko urte bateko bizimodua agertzen da bersotan. Eta, horren zeharin eginez, horren lotura eginez, eta Jokinen idea batzuk sartu zor. Azken finean, Orixeren bizitzan oinarrituta antolatu genuen halako ekitaldiari. Orain aurkezten ari garen ekitaldi hori. Gero arazotxo bat izan genuen zeharekin, apezarekin, hasiera batean elizan egiteko asmoa zen.
Eta, bueno, apezak ezezkoa eman zigun, Artzapezpikutik esan ziotela Eliza ez dagoela elizikizunetatik kanpoko ekitaldietarako, eta orduan bilatu genuen etxe ukulu bat aproposa, eta hor espezial moldatu egin. Horrekin hasten gara, pixkat lotura eginez Euskaldunak poema liburuarekin. Ze bera ere hasten da pesta buruarekin, liburua edo poemarioa pesta buru. Hain zuzen ere, pestaren bezperan, nola heldu diren ikazkinak menditik behera festaren usaira, eta gero txistulariak nola jaisten diren amazkati bera, txistulariak zeatik heldu ziren gainera, bastan aldetik bakarren bat, eta la. Dantzariak eta kantariak eta guztiak zehatuta, kontatuta, herri erdiak ere parte hartu du, orduan ikusle baino parte hartzeko eta aitzaki bat ere bazen, eta hori zen helburu. Herriko txistulariak, herriko batuka da, bertso zale batzuk tarteko ziela, umetxoak dantzan aitzen dienak eta holako gauzak ikusi, eta horrean moldatu genuen gidoia, pixkat bata besteantzako bezala egin genuen. Lan handi izan du da, lan handia, ia urtebete pasa deu, pixkana hasieran nahiko lasai, ritmo lasaian, baina azken aldea eta pixkat garaia gainea zetozenean estuxo. Eta lan handia da, eta jendea biltzen, jendea bere gauzak eukitzetu, bere egin beharrak, eta batzutan kosta egiten da ez. Nik uste jendea ikusienik oso kontentu eta oso ilusionatuta. Jendeak oso, espero ez zuen persona batzuk ikusi dira hor, kantatzen eta dantzan da bar. Eta, hori oso positiboa izan du da, pixka bat, batzutan akulua sartu bertzaio ez da, baten batzui baino, gauza normala da. Eta horrexan lekuik eukina hoiz ezan, Eliza, aterpea, epela. Ekitaldi edo obra honen sarrerarako, pentsatu genuen egokia zela ingurutxoarekin hastea. Ingurutxoa berez, Euskal Herri osoan dantzatzen zen dantza batzen. Dantzan haste bat egia esan, baditu denetarik. Badu fandangoa eta badu baltsak eta jendea biltzeko dantza bat zen.
eramaten du hildo osoa aria nolabait horixeren papera egiten duen Jose Mielek, eta elkarrizketa bere arrebarekin. Eta hori oinarrituta dago hain zuzen ere horixek idatzi zuen Kiton arrebarekin liburuan. Gogoratzea laiz ingurutxoa, Nikolas. Zenbait urte pasaitu Uitziko ingurutxoa ikusi gabe. Enan gogoratuko Dionisi. Zenbat urte Uitziko festatan ingurutxoa dantzatzen ikusi gabe. Urte mordoa. Izan ere, aizken 15 urte hauek oso gogorrak izan ditu niretzat, eta gehienentzat ere bai. Lehenengo, gerra zibila, gero, kartzela, ondoren, erbestea. Eta orain zer eta biok hemen elkarturik, gure herri aldetiken urrun, Ekuadorko Kiton, 8.000 kilometrotara. Ai, arreba Dionisi, zenbat urte elkar ikusi gabe? 30 bat izango ituk. Gogoratzen dira, nola etortze hitzen Uitzitik Orexara urtean bietano, famili naturala bisitatzera eta festetan. Bai, gogoan dinat, orduan ez nuela nik Orexara joana izaten. Ni Uitziarra nindunan. Uitziko errekalden hasia eta ezia, errekaldeko Aristimuñotarrekin. Ama Arroxa, amona Maria Xuntxi. Nik orduan Orexako familia ez ninenan nirekiko hartzen. Naiz eta Uitzikoak askotan aipatzen zidaten nere Orexako ama Marinixeri. Bai, bitxia gurea, Nikolas. Ama irukiak erditu eta esnerik ez zuela, eta Uitziran eman dituen, ni berriz Aresora, eta gure nahi gisa joa etxea gelditu zena bere hiltzean. Ni umetan itzuli nitzean etxera. Aizak, Nikolas, nolata zartu horixe idazle izena? Lehen aipatu bezala, urtean bitan edo joaten nindunan Orexara Uitzitiken, oinez. Eta behin, Uitziko aiton batek esan zidanan, kaixo, Nikolas, oa, horixera. Eta hori gogoan izanik, otu zitzaidanan handik urte batzuetara, idazten hasi nintzanean. Zeren garai hortan idazleok, baginenan gure izen goitiak. Esaterako, Lizardi, Lauaixeta, Aitzol, ni horixe eta abar. Aspalditxoan kartan aipatu didan Euskalduna liburu poema ja bukatu aixauela. Bukatu aluen eta publikatu alduko arazoak izan dituk Frankoren diktadurakin. Bai, bukatua zeukanat eta laizter publikatuko omen duen. Naiz eta ia 20 urte luze pasa diren, gerra zibila amaitu zenetik. Jakingo duen, Frankok oraindik, euskarazko zera guztiak galeraziak izan dizkin luzaroan. Baita, aipatuan, Euskalduna liburu idazteko Orexara junitzela bizitzera. Bai, 5.000 bersotik gorako liburua dun. Eta hori idazteko, noski, aterpea eta patxada behar. Eta Orexara joninenan. Orexan bizi izandako 3-4 urte bakarrik izan itunan nereak. Baina liburuaren istorioak ez zeuden, Uitzin zeuden kokatuak. Nere gaztaroko eta umetako denbora gogoratzen dizkinat. Batez ere, Uitziko baserri mundua, lana, kantuak, dantzak, folklorea eta abarretan zaukatena oinarria. Esaterako, San Miguelak, Artazuriketak, Gaztainzuriketak, San Juan Bezperak eta abar. Eta tartean gero, ondoren sartzen ditugu, bai Euskaldunaken erantsi bezala agertzen diren hainbat dantzarako kantuak eta baita ere Artazuriketako kantak.
Aiza, Nikolas, da nola sortuen Euskalduna liburu idazteko ideia? Euskal Zaindiaren enkargua izan zunan. Azkue Euskal Zainburuak aipatu zidanan. Erakundeak Euskal Poema Nazionala osatu nahian zebilela. Eta niri eman zidatenan agindua. Hau, 1930 izan zunan. Bilbo nengoela. Badakin, 30ko hamarkadan mugimendu handiak izan itunan. Batez ere, Euskararen eta Euskal kulturaren suspertzean. Euskal bizkundea deitu genionan. Euskarazko egunkari eta aldizkariak sortzen hasi ziren. Idazleak ere maila handikoak. Esaterako, Lizardi Tolosan bizizena, Lauaix eta Bizkaitarra, Ni Neroni eta abar. Politikan ere berriak zebiltzanan, haize berriak. Errepublikaren aldarrikapena. Euskal nazionalismoare indarra hartuz, eta zer esanik ez bersolaritzan. Izan ere, sagardotegi mundutiken atera, eta lehen berso txapelketa ofizialak antolatu zizkinenan, aitzol gure lagunak. Lehenengo txapela, baserri gazteak eraman zuan. Eta hurrengoa, txirritazarrak. Xabier Lizardiren poema bat, Bixeren errekideaia Tolosan bizizena, Uda berri la mi
Nola, bertsolaritzan izan ziren aldaketa nahiko importante batzuk, reflejatu nahi izan genituen. Batez ere horixe lehenengo bertsolari txapelketa horietako antolatzaileetako bat izan zelako, Aitzol eta Lizardi eta hauekin batean. Bueno, 1935ean eta 1936ean, justu gerra aurretik, antolatu ziren lehenengo bi bertsolari txapelketak, txapelketa nagusiak, bertsolari guduak edo deituak izan zirenak. Eta hor, antolatzaileak izan ziren euskaltzale talde bat, Aitzol bateatzen da beti buru bezala ibili zena, baina bere inguru guztia ere hor mobilizatua ibili zen, ez da. Nik pentsatzen dut Lizardi eta horixe eta oidenak ere bere alboan izango zituela. Eta garai hortako historiak hor daude idatzita, historiak, bertsoak eta Pasearrek irabazi zuen lehenengo txapela eta oidena. Baina pitxin bat badago halako zerbait iritzi kritiko bat ere nahiko ezaguna esaten duena pixka bat euskaltzale talde honen asmoa edo intentzioa zala bertsolaritzai beste edapen bat, beste dimentsio bat ematea. Ez pixka bat bertsolaritza kultoago bat, ez dakit serioa den hitza, baina beste estatus bateko bertsolaritza bat nahi zuten, eta ez hainbeste tabernetan eta parrandetan eta kantatzeko zegoen giro hori, otxuro hori, ez hori pixkat ez zitzaien asko, ez zuten oso begionez ikusten. Horiek zian txirrita eta bere inguru guztia, bere eskola guztia, ez da. Orduan txoke hori pixka bat reflejatu nahi izan genuen. Pasearriren eskola modernoa eta txirritaren lehengo zea. Eta hor, bertsoak guk prestatua dira, obran atetzen dien bertsoak, denak batezik. Hoi da, txirrita kantatzen duena, 80 urte gainean ditut nabilanketako minez, eta bukaeran esaten du maisu batekin hasi beharko dut latinez, holako zerbait, ez? Hoi, bertsoi oso importantea da. Eta hor jende askok, eta pixkat bertsolaritza aztertu duen jende askok, esan izan du bertso hori dela metafora alegia, nola txirritak kantatzen dien epailei eta txapelketaren antolatzailei
A ber, ne bizitza guzien bertxotan nabil eta oain zue eakutsi behar diazue, nola kantatu behar dudan, ez? Osea, maixu batekin hasi behar du latinez, ez da apaizei kantatutako bertsoa da hori. Urte urrian, lehenengo plazan kantatu nuen, nik Hernaniko lurrian. San Antonio deitzen diogun, ermita baten aurrian. Lagunak alkaristimatuaz, lehengo ohitura zarrian. Andi, bai, horti. Horti. Ardiz, ardore baza behota. Seuro baitok, ni txarroti, Eitu nehen berdiz. Bota. Bertate, amarraldegi? Hostia. Basoti nahi aldegi. Bota basoti. Hola. Nausi etzaiu betorri. Ez tiu gauzoniz. Ue sardo berri eprobatze etorri ez? Ue gaur Donostin de. Inun bizia ez. Donostin bertsolarin premio jarri gaur. Da bea abisatu ez joan. Nola bat txirrita gabe? Bertsolarin premio jarri aldue? Oain arte gu geon kasaitu etxiz. Oain premioa? Hoi zeine jarri gu, nigo ikaigo nire guztua. Euskaltzaleek? Nola? Euskaltzaleek? Aitzol, Arrue, Horixe, Lizardita beste batzu. Dena apaizak! Gu kantautakoak, oain artekoak ez izkie bat, denak gustokoak. Oain eakusten hasi nahiko ie. Hor premiota eman duen hoi. Ben gustoko mal izango ie bai. Jakingo ie zein eman. Bestela lehengo ohitura zarren, txirrita de goena. Bai. Eta kitxo. Gaur, biogin beharko jo bertxotan. Zahardo honek, hainbeste eta gehiago meheziko iketan. Zatra oizka. Eharrazio bete. Zerta hori, Hore bustita jana zemit. Ara sailburu adiskidea, ez zaite jarri serio, elkarrentzako izan behagu horren beste debozio. Gu Donostira ez gera joan, baina berdin dio, Sagardoa eta lagun arte hau badira nahiko premio. Sagardoa eta lagun arte hau badira nahiko premio. Txirritan ere lehengusua da, biogera eoskorrak, eta tongori geztu egiten gu bezalako gizon gogorrak.
lagun artean banatuko txeu, premiotako altxorrak, haren kontuak enduko izkiu, tabernan dauzkegu zorrak. Haren kontuak enduko izkiu, tabernan dauzkagun zorrak. Txarra izango ba. Trauska, itzaun trauska. Ara, ikuste alde zein datorre. Ara? Ikuste alde goi. Ni bazpakentzen itxen. Zierrita. Nonde? Horti gari hartuko horre. Horti ono. Gartza galtu jo, nik. Txeitzei lurrean. Zer du horrein? Bai horrea. Hor zilean horrea. Cago en Dios. Altzai. Nausi etorreta. Ezi, utzeko jo hola. Eutxe. Txarroa eutxio bintzat. Iep. Hau nundi atorbote. Bez handi. Lago urte gainean ditu, lago hanketako minez, Donostiara etorri naiz, erren handia eginez. Ibastoiekin hemen nabilni, pausoak larri emanez. Euskera ia aztu zaiteta, erderarikan jakinez. Maisu batekin eskolan laizter, hasi behar dut latinez. Maisu batekin eskolan laizter, hasi behar dut latinez. Torre txerrita honen, torre. Jungo alda. Ibiltzako bari zaio. Sarro bizkoatean, bai? Bala. Mazio bizkoa, bai? Sardina zango. Torre, ermo. Bota aldea, Bai. Hau, utziezko, epeldu ite. Lehen bailenean. Hau. Seguro. Sei. Gu tabernako moskorkerian, itxo gerala diote, bertsolaria ejemplo txarra dala ere esan dute. Apaiz ilustreago zurioi, txirrita ez du emaite, beak etxetik eamandako txapelduna jarri dute. Beak etxetik eamandako txapelduna jarri dute. Orain arteko bersolaria, albruja baten tankera, baina guk ere baserri bezin maitea dugu euskera. Lagun artea maite duena, ezin da joan etxera. Paradisuan bizi ginenak orai pekatuan gera.
Paradisuan bizi ginenago hain pegatuan gera. Pekatu, no zintego. Txorreta, bintza tragoa. Meziketa. Aspaldi gainea, eatzakite. Artaburu. Artaburu. Ondara, hostia. Hostia, ele hartzen du gaur. Sí. Hoi, tío, zeite hoi. Gaitu gara. Espantxe, handi honek. So. Aitu Gimutinek. bertzia. Joan hartu, Arratsaldeon ongi etorri, Nire zaldeu hausen egun berezia. Betza. Jatxaz. Anai arrebok piztu dezagun, abertzaleon zuzia. Gernikan dagon arbola zarrak, ereina dauka azia. Asko zei honek, gueldean. Euskal anaion hemena eta hangoikoaren razia. Gure euskerak izan dezala luzadorako bizia. Gure euskerak izan dezala luzadorako bizia. Arra traesko ginen. Traesko intzan. Eti bat. Hainkoan grazi eta soage gure. Ea beharko hiu bau, ze. Horren bakarra. Denean hau. Gu betiko gara segitu beharko. Bai, horri bestela. Antzala bereti? Donostin ibili naiz aldeten moduan, Baserri gazteare zure inguruan. Horri jarri diote txapela buruan. sermoia egiten du beraien moduan. Gure eskolak dira sagardotegiak. Han esaten ditugu gezurrak eta egiak. Etxera joateko gu beti nagiak. Moskortzen zerat eta gero komeriak. Hostia, oire esan, oire esan, Ekabo egin. Apezko ondoa bai hau beti. Zesan, Etxearen aizartu 8 egunean. Ni bialduko naute joaten naizen ian. Zuen familidana, zuentzat lanean. Baserri alperrena gure izenean. Ibaki. Nahi pentakira hobi jibertzia. Nik utzitako egango. Gure anaiak bide galduan. Hain errukarri azaldu. Zein dugu txan. Odola sotan hartzen zaitetan. Biotza berriz zimeldu.
Zori gaiztoko gauz batzuk ete. Belarrira zaizkit eldu. Zuzentasuna behar dugu gaur. Berri. Horakeriak bi aldu. Bertsoa zaindu dezagun baina errespetorik ez galdu. Bertsoa zaindu dezagun baina errespetorik ez galdu. Berri zengo. Beha, txalduko, bai. Ez ditrago egin behar. Ikola, sekoti. Gazterik hasi nintzan da, orain daño bitarkia. Zenbait umore eder jarri Kantabriako partian. Pixka batian ez naiz aztuko, sartuagatik lurpian. Nere aipamena izango dira, beste 80 urtian. Pixka batian ez naiz aztuko, sartuagatik lurpian. Nere aipamenak izango dira, beste 80 urtian. Amaikean, hor badago Errepublika aldarrikapen ospetsu bat, Eibarko udaletxean egin zuten hango, ez dakinik alkateak, nork egingo zuen. Ez gea gehiegi sartu eta hor begiratzen eta zehatzen ze esan zuten aldarrikapen hartan eta behar bada egongo dira, ez dakit zerbait jasota egongo da. Baina, bueno, intuizioz bai pixka bat ulertzen da, ze izango zenua, ze aldarrikatuko zuten eta, bueno, eta monarkiatik errepublikara pasatzeko
zea guzti hori, euforia guzti hori, pixkat jaso nahi izan da, ezta. Egunon, osasuna, errepublikazare ibartarroi eta gainerakoi. Zorionekoak gu, gaurko egunez argia ikusteko aukera izan dugulako. Gaur, 1900 eta 31ko apirilaren 14 gogoan izango dugu bizigaren artean. Espainiako monarkia zaharkitu eta ustela hankaz gora bota eta berriz ere errepublika jaio den eguna. Legez eta eskubidez gure askatasuna itzuli den eguna. Eta ez nola nahi gainera. Izan ere, hauteskundeak alderdi errepublikazaleak irabazi ditugu. Guk ez dugu aurmen eta kolpe militarren beharri aginte eskuratzeko. Guk zuek, herriak emandako agindua dugu. Beste inongo indar, baina zilegiago eta duinago dena. Eta ez da munduan, ez arma, ez koroa, ez beste inolako sakramendurik, herriaren indarra gaindi dezakeenik. Monarkiak, ondo probatuak ditugu bai monarkiak. Monarkiak, gure gurasoak eta gurasoen gurasoak, horren abilizituzten, karlista eta liberal, jauntxo dirugozek, promesa handik, promesa hemendik, jangoikoa gora, jangoikoa bera, foruak gora, foruak bera. Etxean zirenak eta ez zirenak, kendu, puskatu, arpilatu erre, eta gainera, etxean ziren mutil guztiak, mendian hiltzera, bai, hiltzera esan du, mendian hiltzera derrigorrean eramanez. Eta gainera, zer eta ideologia aitzaki, gure diru guztiak hartu eta Alfonso eta Carlos eta beste ez dakizen maldapur. Gure diru guztiak hartu eta batzuk gortean, bestea Frantzian, bapo bizitzeko. Halakorik ez da gehiago izango Espainian. Eta nik esan dezaket, nik badakit, alderdi errepublikazale guztiok, tinko alkar hartzen badugu, bai, guztiok esan du. Nazionalistak, komunistak, sozialistak, anarkistak, langileak guztiok, tinko alkar hartzen badugu, ez dela monarkia ustel eta zurrupatzailerik gehiago izango Espainian. Eta hemen, Eibarko Unzaga plazan, errepublikaren aldarrikapena bukatzerako, beste berri pozgarri bat dut zuei guztioi emateko. Carlos Amairugarrena, Borboi familiako azken katebegia eta Espainia totalitario zikinaren simbolo zena, Londresera abiatu dela iesi. Erregea Londresera iesi ala jainkoa. Gora Errepublika! Gora Errepublika! Ez Rajoy, ez Borboi, ez Cabroi, ez Nagusita, ez Morroi, herriak arrazoi. Gora Errepublika! Gora monarkia! Gora Errepublika! Ez, zoritxarrez, etxai handiak zitunan berrikuntza hauen kontra. 1900 eta 36ko uda haseran, Euskaldunaken aizken poemak idazten ari nintzan. Horexako, espuru mendi kutxunean. Eta ara, nun azaltzen diran, naparraldetiken odei beltzak. Lehenengo odeia urkietaldetik. Leku honi gezurzuri deitzen zioten.
Bigarrena, Anakar gainetiken, eta lekuari gezur beltz deitzen zioten. Hirugarrena, Irumugari eta aldetiken, eta gorroto ez izenez ezagunagoa zena. Laugarrena eta beltzena, Artxu eta aldetik gerraren odei ekaitzak.
izateko beti eusko tarren dantza, gure azaben izatearen erakusgarri. Dantzak arbizain lozasun erakusgarri, bai hau pahita hau panidanearen ikusgarri. Jantzi zuri gerriz gorri ozto berdearen azpian, geure besoak zabaldurik gurutze zuria eginan. Agorri neure aitziko lagun horri, agur zuri, agurrari, agur ikusle guzio. Jantzi zuri gerriz gorri ozto berdearen azpian, geure besoak zabaldurik gurutze zuria eginan. Agorri neure aitziko lagun horri, agur zuri, agurrari, agur ikusle guzio. Jantzi zuri gerriz gorri ozto berdearen azpian, geure besoak zabaldurik gurutze zuria eginan. Agurri neure aitziko lagun horri, agur zuri, agurrari, agur ikusle guzio. Errepublika baki nola bukatu zen. 36ko uztailean 18an, dena hankazkora bota zuten, ez? Hankazkora bota zuten errepublika, baina, bueno, krimena handiek eginez, errepresio handia sortuz, bildurra handia sortuz. Lehen esan dudan bezala, pentsatu genuela gidoia herriko taldeekin eta akordatuz, hor sartu genituen ingenun alako zea bat, nasketa bat, txistulariak, herriko gaztetxoak, dantzariak, eta batukadakin. Batukada ikusten genuen oso aproposa, soinu bidez irudikatzeko bombardaketa bat, edo fusilamentu bat, edo ez, bum, danborren zea horrekin. Eta, bueno, hoixan, pixka jolasteak gauzoekin, eta pixka ausartzea, ez da. Latza izan zuen gerrarena, Ikaragarria. ire larri bilitzen ez da. Bai, lehenengo preso hartu nindutenan, Iruña ondoko San Cristobal gotorlekuan. Suertez, hilabete batzu barru, libre utzi nindutenan. Baina magina bat gizara jo, hil zunan zulo hartan. Naparroan bakarrik, 4.000-tiken gora izan itunan afusilatuak. Edo bazarretan ikusten itunan hildakoak eta ehortziak. Gero berriz, Orexara itzuli nindunan. Eta han bertako maisua gaixori zela eta eskola emateko eskatu zidatenan. Horretan emilela, egun batean nire arreba azaldu zitzaidanan, Guardia Zibilak atzetik nituela esanaz. Hori horrela, ondoko leiotiken salta eta aldegin nimenan berehala. Orexako urrutiko borda batean izan indunan gordeta, ni nahi baino luzaroagoan. Gauez bakarrik ateratzeko ilargipean, eta jatekorik ez, eta lizarostoak, eta elorri zainak, eta horrela jaten izkinenan. Eskerrak, ura zen bertan erreka. Eta halako batean, bat batean, herriko gizon bat azaldu unan atean, borda hartako atean. Berarekin hitz egiten egon,
Eta ari eskerrak egun batzutan behintzat otordua izaten inenan. Geroago, Utzira eraman indutenan. Utziko Martipeneko ganbaran, han ere nahiko luze. Baina suertez, bertako emakume batek otordua ematen zidanan. Geroago, Frantzia aldara eraman indutenan, gau ez eta oinez. Frantzia aldean ere etzian asko iraunpakeak ez da. Ez, Espainiako gerra zibila amaitu, eta handik urte betera, ara nun entzuten diran berriro Europan zehar gerraren hotsak. Hitler alemanak eragindakoak. Alemanak Frantzia berehala konkistatu zeinaten. Eta gu, errefusiatuok, konzentrazio eremuetan sartu gintuztenan. 6 hilabete luze eraman izkinenan bertan, Zuberoako mugatik gertu dagoen Kurseko eremuan preso, beste milaka askorekin batera. Eta Euskal Herria bitartean ze. Frankorekin gerrondoan gozetea, Euskara galerazia, fusilamenduak nunai, errepresioa latza. Bizkaia eta Gipuzkoa, provintzia traidore izendatu zizkinen Frankok. Magina bat gizara jo, goze zilzunan garai hartan. Guardia Zibila jarri zizkinenan, errotak kontrolatzen. Herriaren zatezunen ogirik ere opa. Eta horregatiken, magina bat orexarrek, herritik kanpora atera behar izan zinenan zerbait jatekotan. Batez ere, ogirina, artoa, edari pixka bat ardoa. Gehienak naparraldera jozuten. Uitzi, gorriti, azpiroz, betelu, arribe, ataio, eta batez ere, areso eta leitza aldera besteen artean. Hai, Nikolas, bere pasatu zian ba. Orain berriz, 1950ean sarturik gaudet, eta berrik aiatu zitak gure Euskal Herri txikiak aldatzen hasi ari dela. Bai, nik ere jaso dizkina berriak. Gipuzkoan, industria eta fabrikak ugaltzen hasi omen ditun. Eta familia osoak, etxe maizterrak lehenengo, hirietako bidea hartu omen diten. Aldaketa zekarren honek. Gure herri txikietako bizimoduaren aldaketa hain zuzen ere. Kasieno ikusita gaina, Kasieno personaje bat izan dela, inguruotan, Orexan, bere emaztea Orexakoa da, Bealizartzakoa, eta gero Nafarro guztien ibili zen, soilogotzen, festaik festa, hemen ugitzin askotan ibili izango zen, eta aproposa esan genuen Kasieno hor azaltzea. Eta bere kanta batek oso ondo jasotzen du, baserria utzi, baserriak ez du ezer balio, herri txikiak ez dute ezer balio, banoa kalera, handau etorkizuna, handau bizitza oparoa, ez da. Hortikan hasi eta gaztetxoek, islatzen dute behaien mugimenduekin eta lantresnekin eta hor antzestuz, kalera joate hori, urrutiko intxaurrak 14, ez da. Baina azkenean, han ere, nonbait, dena ez izan ona. Eta azken urteetan, guk behintzat Orexan, experimentatzen dugu, ikusten dugu, badaola zorionez guretzako herri txikiko bizitza lasaitasunaren berriz ere baloratze bat bezala, ez da, orduan, itzulera oso ederki ateatzen du Kasienok reflejatua kanta hortan, eta kanta hori hartu, eta hori izatzen dugu. Agur baserri zarra banoa kalean, lana gutxi egin da ondo bizitzera. Agur baserri zarra
aukera, nik ala izan aire hor gelditzen zera. Gurdiola batean lanean naizaz, behin ere ez behin bat diru irabazi. Gurdiola batean lanean naizaz, behin ere ez behin bat diru irabazi. Orain pasiatzen ez meskatxelagoz, lastan gozoatean hau baila labiz. Orain pasiatzen ez meskatxelagoz, lastan gozoatean hau baila labiz. Ordu eguneko lana, eta ezertarako irabazten dana. Hamabi ordu eguneko lana, eta ezertarako irabazten dana. Berriro ez dator lehen probatu duana, baldin bada burut izango da duana. Berriro ez dator lehen probatu duana, baldin bada burut izango da duana. Usteldu baino leno banoa mendira, tamburtua zaitongi egindako gira. Usteldu baino leno banoa mendira, lehen baztertu da urzinuan baserrena. Haren bizinaiago derizarra iberira, lehen baztertu da urzinuan baserrena. Haren bizinaiago derizarra iberira. Berriro Euskal Herrira itzuli nintzen, nire aizken urteak pasatzera. Frankismoak bere horretan jarraitzen zuen, baina gizartean sumatzen zen aldaketarik. Euskarak eta euskal kulturak bere erne muinak ematen hasia zen. Ikastola klandestinoak berriro sortzen hasia ziren poliki-poliki. Euskara idatzi batu baten beharra ere bazela eta hasia ziren horretan ere lanean. Langile mugimenduak ugaltzen industrializazioarekin batera, baina oraindik ere guztia klandestinitatean. Euskadi eta askatasuna sortu zen, ikurriñak ere hasi ziren ikusten, han hemenka. Eliztorre, menditontorretan eta bar. Aldaketa zetorren. 1960ko hamarkadan Euskal Herriak bizirik jarraitzen zuenaren seinale garbiak ziren guztiak. Eta orain, denok abestuko dugu Orixeren poemarik nagusienetako bat. Zatozkina goianas,
gerra ostearen ondoren herri txiki hauek izan zuten beste arazo bat, pixkana horra hasi zian pixkat industrializazioaren ondorioz jendea hasi zen herri txikietatik alde egiten, ez, beheko herri handi hauetara, eta hor garai batean jendeak bizitzen hobentzuen, herri txiki hauek ustutzen nahi dira, ez inorga geldituko gea, zea hoi dena, horixe bizizela izango zen horren hasiera guztia. Eta azkenean sartu nahi izan du deu, naiz eta justu hori gutxi ezagutuko zuen, ze beha 61 uste dut hil zela, 1961, eta horren ondoren kasik gehien bat gertatu zen hori dena, baino, horixek igual lehenengo zantzuak bai ezagutuko zituen. Alegia, frankismo ondoren pixkat herri guzti honen errekuperazioa bezala, ez da, askatasunerantz abiatze bat horre hontzan hasi zen ikastolak sortzen, ikurrina jartzen hasi zen jendea, erakunde asko sortu zian herri hontan, eta baita ere garaitsu hortakoa da, pixkat euskal kantagintza modernoaren hasiera, ez da. Arazo askorekin lehenengo aldi haietan zentsurarekin, eta pixkat hori ere sartu nahi izan du dugu. Por orden del gobernador, no se puede cantar en vascuence. Zenbat esan dekiela 3 3 zazpi hiru. Eta erdi honetik izan dituta, ¿Algún problema? Que hasta las matemáticas han cambiado en este país. Que 3 y 4 son 7 y luego son 2 y yo... Sí, ya sé yo lo que pasa aquí. O se cambia la tabla de sumar, o se suspende el concierto. Ire, gutiko albuea izpa, Zekatik ez kantatzen? 5 eta 6 11, gai izenik ezpada berdintzen jola lukeinka. Aldazak letra, jo formula, jo zeuzen. Bakiko nuzkio, horako gauzak ez dira ondo bukatzen. Kontu zibilei dana grabatzen egituk eta.
gustora gelditu zen. Esaten dena ez dakit kritikak igual azkenak guenteatuko geha ez da, baina ez, nik uste jendei gustatu zitzaiola. Eta jendea pozik daola baita ere, bueno, hain herri txikiak izan da, gai izan ginelako hau den aurra ateatzeko ez da. Ikustean gozatu genuenaz aparte, bueno, hori oso satisfazio handi izan zen ikuste, jolin. Egun da, hogei biztanlege horrexan, uitzin beste hainbeste edo olako zerbait, ez dakit justu zen dien uitziarrak, baina hor 50-60 laun hor lan hortan ibiltzea eta emaitza hau ateratzea bada pozik egoteko ez da. Eugara harri, geurre gorri,
gure horri, gure urri, gure irri. Harri-zarri gora, gure gero gura, irriz gara gero, gu herri gara.